zenekien? Ze pena zezaretorriko egongo gara Alicia, Anai, Bihar... Bai! Nion nahi nintzen, baina bat daukat Jolin, zegoen sakarrontzi bat. Bazenekien Gasteizen urtero 370,19 kilogramo zabor ekoizten ditugula pertsona bakoitzeko? Gure proposamena zabor bilketa bat egitea da Gasteizko leku kutsatuenetan. Horretarako hiriko boluntarioak Salburuako parkean bilduko gara bilketa egiteko. Jasotako zakarra birziklatuko dugu eta gainera artista baten laguntzarekin horma irudi bat egingo dugu zaborraren kontsumoari eta kutsadurari buruz kontzientziatzeko. Gure ideia bozkatu arazo hau konpondu ahal izateko. Gehiago birziklatzea baino, gutxiago kontsumitu!